Bueno, arrastion, Emilio Majuelo berak aurkeztu dugu Fernando Mikel Arena bera. Bueno, dakizuen moduen lan mardule osatu dugu Fernando Mikel Arena historialari beratarrak, Sin Piedad, Limpieza Politika en Navarra, bosteun da berrogeta hamar horriko liburukote bat, eta Euskadi Sarie be jaso dugu liburuek. Esan da, edo, bueno, importantzia handi emondako liburueri, eta, bueno, ina salduko deu Fernando berak hobeto, lehengo berak hausnarketarako gako batzuk emongo deuz, baina nola baite mugarri beti zen da Fernandon lana, arreta imini deuelako Nafarroan, hogeita maseiko gerrak itxi zeuzen biktimetan, baina baita biktimarioetan ere. Orduen liburu ausarta gisa aurkeztu eure historialari askok, eta bueno, berak ingo deu sarreratxu betoin, eta gero asmoa bada galdera erantzun bidez holango sola salditxu beteitia, eta bueno, horretan bebai entzule zauzienok parte hartu gureko baseunkie, ba. Bueno, zera banuen zerbait ere prestatua itxia, itxita gainera, bueno, hori, pues, oroimen historikoaren kudeaketaren gabezitaz, bion, nola magoiak eta inoak, pues, erran didate, hori pixko bat dinamikoagoa izateko, pues nire, orain pues egin, orain egin behar dutena da, datu batzuk aurkeztea, pues aurkeztea, neurtzeko nolakoa izan zen. Represio frankista, bai Euskal Herrian eta baita ere Espainiako mailan. Eta bueno, datu hoien arabera, bueno, pues espero dut zerbait gogoetak sortzia zuen artean. Haren dago orain. Ez que mugitu da. Dago, hau. Ah, bai, bueno, a ver, pues orain, pues aurkeztu behar dut datuak dire, bueno, Espainiako mailak provintziaka. Joder, ze trajesa, hostia. Eta, bueno, pues hemen agertzen diren datuak dire hogei eta hamazazpiko provintzietakoak. Bueno, badire, bos zutabe, azutabean daude posildakoen kopuruak, bezutabean fronte popularari eman zioten botanten kopurua, ze zutabean daude fronto popularari eman zioten gizonezko botanten kopuruak, eta gero D eta E zutabetan, pues, daude fronte popularari, pues, eman zioten botanten hildakoen potentaia kasu batean, eta gero gizonezko hildakoen potentaia. Bueno, pues ikusten den bezala, Espainiako mailan
badire bi motatako provintziak, eh? Bueno, niri, bueno, posibilitzen zait, baire, bueno, provintzi batzutan, baire posibilitako kopuru batzuk oso altuak, adibidez, Sevillan, 12.000 eta piko, gero Kordoban, 12.000 eta piko, Toledon, jaia, 5.000, Granadan, 5.000 eta 500, Zaragozan bertan, 6.000 eta bar. Eta binon, baina badire ere, Nafarroan zeko, berze, provintzia batzuk, nun eskuina zen oso poteresua eta ezkerra zen oso marginala. Eta bueno, arrizikoa da nola proportzionalki bai, bueno, provintzia bueno, Nafarroa, Araoiko eta gero Gaztelako provintzia batzutan porcentaiak dire Espainiako hegoaldeko binen askoz altuagoak edo antzekoak. Adibide, bueno, pues Nafarroan fronte popularreko gizonezko votanten artean bueno, posibilitakoak izan ziren ehuneko 16, Palentzian ehuneko jaia 16 ere, gero Burgosen 12,8, Riojan bertan 11,2 eta bueno, Zaragozan 10,8. Gero beste taula honetan aurkezten dut Araba, Gipuzkoa eta Bizkaiko datuak, hildakoen datuak eta baita ere aukera bakoitzeko botanten kopuruak. Hemen taula honetako kasuan kontuan hartu behar da Bizkaiko eta Gipuzkoako kasuetan badirela arazo meteorologiko batzuk, importatena eskautu zen botanten kopurua. Arabako kasuan hildako gehienak ezkertiarrak izan ziren eta kalkulatzen aldiren proportzioak ehuneko 3,6 edo 2.000 edo 2,3 baloren artean estimatzen dira. Hemen, bueno, badire bi estimazio, bata hori, webgune honetan agertzen dena, eta bertzi orain dela bi urte liburu baten Gomez Graborena atizen dena ere. Bizkaiko eta Gipuzkoako kasuetan Fronte Popularreko eta EAJ botanten kopurak ekartzen baldin bat jugu, proporzioak oso txikiak kalkulatzen dira.
Bizkaian 0,06 eta bueno, Gipuzkoako kasuan 1,2 bilion, baina bueno, gran bezala kontuan hartu behar da hemendik jende uniz eskatu zela Nafarroko iparraldean gertatzen den moduan. Bueno, bada historiografikoki bada pos orain dela gutxi, pos orain dela urte gutxi sortu den eztabaida bat zen bueno, pues historialari batzun ustez frankismoaren garbiketa politikoa ezen esterminio bat, eta bueno, pues ikerlari horiek kritikatu dute beraien ustez beste ikerlariek definitu duten haiek izendatzen duten paradigma esterminista. Bueno, pues eztabaida honetan ibili direnak ez dire ohartu edo ez dire ohartu nahi gizarte bat kontrolatzeko ez dela beharrezkoa intentsitate handiko bortizkeria garatzea. Errepresio murriztu baten bidez lortzen aldira ere errepresiegileek lortu nahi zuzen helburuak. Etxaiari zigortzia noski, baina baita ere biztanleriari beldurtzea eta ikaratzea, errepresiegileen alde biztanleria mobilitzatzea, talde errepresiegilearen indarra erakustea eta errepresiegileen finantziazioa bermatzea. Kalibaz izan da gerra zibilitako bortizkariaren logikari buruzko aditu handiena. Bere ikerketa egiaztapen batetik sortu zen. Nola Greziako gerra zibilan edozein gerra zibilan zonaldeka ikusten diren maila errepresibo ezberdina. Kalibazen arabera maila errepresiboaren gradazioaren giltzarrea errepresiogileen borondatean kokatu daiteke. Bueno, pues hemen ikusi dugu nola adibidez estatuko mailan bueno, pues ikusten da gradazio hori. Nafarroko kasuan eta berze provintzietako kasutan ere aurkeztu dugun balore horiek adierazten digutena da frankisten garbiketa politikoaren giltzarria, golpisten krudelkeria eta borondate zigortzailea izan zela. Ez dakit nun kokatzen alden esterminio bezala konzeptualizatzeko garbiketaren maila. Baina, adibidez, Nafarroko kasuan, 6 ezkerterritatik bat eraizituzten. Eta bueno, provintzi haunizetan, 110% ere superatu zen, gaindutu zen. Nola bueno, kalifikatu alden, nola izendatzen alden garbiketa politika hori, esterminio, eskarmiento erraldoia, ez dakit, minon, baina nik uste dut ezen holokausto, nazien holokausto bat antzeko esterminio, minon, baina nik uste dut esterminio hitza erabiltzen aldela. Bertzaldere hemen
hemen pues agertzen dire adinetaz sartagudako datu batzuek. Bueno, konton hartu behar dugu provintziteko datuak erabilezkero gure ikusmena baldintzatua dago. Segurazki adinetaz ikertuko bagenu gure ikusmena aldatuko lizateke. Hori ikusten da hemen sartagudako kasuan sartagudan 1.200 biztanle ziren eta horietatik izan zen 84 izan zen hildakoen kopurua. Fronte Popularri botza eman zioten gizonen 140 hil zituzten. Hemen ikusten da taula honetan nola korte batzuk 25 eta 34 urten artekoek bereziki gehienak gainera espostuak eta nola sufritu zuten sarraskia, hemen ikusten da, adibidez, 65-25 hil zituzten eta 41-tik 25 hil zituzten ere, adin horretan. Eta jornaleroei dagokienez, gauza bera gertatu zen. Adin horretako jornaleruak erabateko sarraskia sufritu zuten. Datu horiek nahi nintzun erakusi, ikuspegi orokorra bat izateko. Ikusi duguz honek datuek, eta aipatu duzu lehen bebai, hori albidetzeko konplize sare bat, edo jazarpen hori albidetzen zuen konplize sare bat egon zela Nafarroan, eta zeu zelan zuk egin dozun ariketa izen da hori destapeu, zure liburuan hori egiten alegindu zara, eta guri historiografiatik sinestarazi digute orain arte, eta zigoa sinplekeria bada, baina nik historia ikasi dudanean ere sinistarazi izan didate, hori Nafarroa bere ala lerrokatu zela altxamendu militarraren alde. Eta zuk nola baita eman nahi izan diozu beste esan nahi bat Nafarroa lehena izan zen esaldi horri zure liburuan, ez? Apur bat igual, sartu zer nolako sare hori edo konplizen sare horren garrantzia, zera jakitun garen eta zer nolako tabua apurtzen duen liburuak. Hemen bertan ikusten den bezala, jaia mila hildako izan ziren, oitikan, Nafarroan, Fronte Popularreko gizonezko botanteak bakarrikan ziren, hori 17.000, eta oitikan kalkulatzen alden proportzioa zen estatuko lehena. Horregatik, eman nion, hori buelta semantiko, aipatzen duzun, giro semantiko hori.
Bueno, pues arritzekoa da, adibidez, araba batean, bakarrikan izan ziren, berreunta oita mar hildako estimazio baten arabera, beste estimazio baten arabera posirurunta piko, baina araba batean, Nafarroan zeko herrialde batean, azken finean, garbiketa politikoa izan zen asko aulagoa, ez? Bi provintzi nahiko berdinak, azken finean izan zuten bat, bai, represio oso altua, eta beste represio bat asko murrizagoa. Hor, bai Araban eta bai Nafarroan eta baita ere Palentzian edo Burgosen edo Valladoliden molaren bandoko agiriak eta instituzio reservatuak ziren bete behar ziren bete behar ziren agindua. Orduan molaren aginduiek operatzen ziren telon de fondo bat bezala, bion azaltzeko Nafarrako intensitate altu hori nik uste dut arrazoi nagusia dela Nafarroko karlisten eta falangisten buruzagien krudelkeria. Hor dago nik uste du giltzarria. Taipatu izan dozu, Inoz, Nafarroako gizarteantzat kolpe politiko, morala eta etikoa dala zure lana. Bai, lan motatako ardunadunak egiten ditut nire liburuan. Lehenengo mailan, alde batetik agintari militarrak, gero beste bigarren maila batean karlisten eta falangisten buruzagiak, gero beste hirugarren mailan heriotzako eskuadroiak osatzen zituztenak, adibidez, Benito Sante Esteban, Galo Gogoe, Zapestegia, Iruñako posagilako eskuadra, Tuterako eskuadra beltzakoak, gero baita ere erreketen unitate bat, oain arte oso ezaguna, el tertio mobil izenekoa. Eta gero bertzel hogarren maila batean laguntzaile anonimoen maila. Eta jende pillo baten izenak, bat izen dire nire liburuan, nun parte hartzen miaketetan, atxiloketetan, zaindari gizako lanetan, eta kasu batzutan ere hilketetan. Bertaletik, ere, posetan behar da,
erreketen eta falangisten buruzagien erakundetan nun kodeatzen zen errepresioa, hor ez zeuden bakarrikan, ez zeuden bakarrikan ordezkari politiko batzuk, baizik eta ere ordezkari sozioekonomiko batzuk, elitetako ordezkariak. Bueno, pues adibidez, aipatzen aldira, pues izen batzuk, Jose Martínez Berasain, Victor Eusa, Esteban Ezkurra, Javier Martínez, Inés Moreontín, Junta Central de Guerra Carlistako kideak, gero falangeren kasuan, pues aipatzen aldire, pues izen jefe Nafarroko jefe provinzial de la falange izan zena, odan zen bueno, pues garaipate luzio Arrieta, eta gero ere hau medikoa zena nola, medikoa zena gero, bueno, pues urangatarrak ere hori bili ziren Uranga, Diario de Navarrako Konseiluko idazkaria ibili zen jefe de investigación y vigilancia buruko lanetan eta orduan pues nire ustez hori da zuke ipatzen duzun esaldi hori ipatzen Fernando Mendiola, eta bueno, interpretatzen alde, bueno, zentzu horretan, Nafarroko gizarte maila diferenteko batzuk nola ondo ziren errepresioian implikatuta. Izen zerrenda luze bat aipatu duzu oinde bai, eta horri egotzi zaio zure lanak ekarri dola paradigma aldaketa bat, zentzu horretan lehen beha aipatu dugu ez, biktimak bai, baina biktimarioak ere aipatzean. Ez da nahikoa paradigmatikoa, ja holango lan batek 80 urte pasa ondoren paradigma aldaketa bat ekartzea. Bai, baina hori, bueno, dokument, bueno, biltzen alden dokumentazioaren neurrian, ez? Pues Emilio Berak aipatu du nola movimientoko dokumentazioa desagertarazi zuten, eta hori gertatu zen justun 1977ko udaberrian, ezen gertatu ezakit noiz, ez hori horte, bueno, gertatu zen justun transizio garaian. Gero, bueno, bertzaldetik ere, aipatu behar da, gobernu zibiletako delegaziones de orden publikoko dokumentazio guzia ere, orduan desagartarazi zutela ere. Nik, bueno, pues erabili dut metodologia berezi bat. Guruzat dut adibide, bueno, kombatienten, bueno, Nafar kombatienten fitxeroko datu batzuk, eta bueno, kasu batzutan, oso, asumentzen zuten, beraiek egin zuten, gero ere, pues izan dire oso baliozkoak ere, Jose Miguel de Batean de Arane, bilu zuten testimonioa, eta baita ere, bueno, Jose Mari Jimeno Jurioren, bueno, ekarrizketak atik
atizen handen informazioa. Paradigma aldaketa hori, nik uste dut, behar asko dela, zertaz azken finean, posibildakoak ez ziren hil ez dakien meteorito bat erroren dutik, zailak eta biktimariak izan zirelako. Oso zaila da, neurtzea zen olako ardurak eta zen olako bizitateak izan ziren. Gero, bueno, literaturan ere, posagertzen dire, gero, bueno, testigantza batzuk, adibidez, Jose Mari Iribarrenen, Jose Mari Iribarrenek adibidez, epazen jo goza batzuk, gero berze gile batzuk ere, bi, bueno, kapio paradigma hori nik uste dut beharrazko dela, zertaz. Bertzen azerrelatua ez da bat ere integrala, eta bueno, integralizateko, bueno, gitu behar diren elementu guztiak. Eta oin arte egin dan oroimen historikoan kudeaketa hori izan da partziala, elementu hori aintzat hartu ez delako, edo holan baloratzen duzuk. Eta lan bada, zergatik, ez? Zergatik egin da orain arteko irakurketa partzial hori. Bueno, orain arte lan, ja, bueno, izugarria egin da, dipite, bueno, Nafarroako kasuan, egin dela urte unide, bueno, Jose Mari Jimeno Jurio, gero kolektibo Atzafaiak egin zuten lan batik, Emilio Berak egin dako lan, lanengatik, beharrezkoa zen, jakitea zenbat eta zeinek izan ziren hil dituztenak. Baina, bueno, hortaz aparte bada, aipatu duten gabezi hori, ez? Eta hori nola baiteko argitzea behar zen. Nire buruz saiakeran hori izan da nire helburua. Gai hau gehiago aurreratu da iguale Nafarroa baten, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan baino, zer dala eta izen alda hori? Hildako kopuru gehiago dauelako edo beste arrazoiren bat dago horren atzean? Bueno, bat faktore bat, niretzat oso importantea. Nafarroko kasuan, bueno, golpisten bortizkeria izan zen bortizkeria bakarra. Ezen existitu berze bortizkeririk. Bizkaian eta Gipuzkoan bi aldetako bortizkaria izan zen. Orduan, nik ez dakizen horrelako prebentzioak izan dire oain arte, hemen bereziki Gipuzkoan eta Bizkaian gai horietaz sakontzeko. Baina Nafarroko mailan ere, prebentzio eta aurreritzi batzuk ere. Adibidez, orain, inorreri ez aio sortatzen inolako arazorik falangisten bortizkeria edo falangisten ardurak ipatzen jugunean, ez? Baina, bueno, karlisten kasuan, bai, karlisten ereketen kasuan,
Nafarroako iritzi publikoa, guainikan nik ez dakit ze neurrian onartzen duen karlistak ere parte hartze importantia izan zutela garbiketa politika horretan. Adibidez, orain dela gutxi izan da Monumento de los Caídos eko inguru, bueno, ez da bagida hori, baina orain joan den astean sortu zen berze gai ez da bagida garri bat, Lizarrako Jalismonen museoarekin. Eta, bueno, pues, ostiralan agiri zen izquierda ezkerrako en oharpensa bat nun salatzen bueno, museo horretan eta bat aipatzen erreketen parte hartze hori. Baina atzo bertan komunion tradizionista karlista edo ezaki nola ditzen dire orain agiri ziren pues, horren kontra eta ba. Eta aki, orain adibidez, Gainesoko monumento horretan, ziren aztarnak orain, altxatu dituzte eta ez dago izan inolako reakzionik. Nik uste dut orain Nafarroako gizartea orain ja heldutasun batera heldu dela, llegatu dela eta halako arazoak nik ez direla horren bezala zu mino. Baina hori da hori guainikan baina gainen dago. Eta zure liburuek ina handi baten lagundu aldeutau izendan hori superetan? Pues eta akit, pues, batzuk pues, erran diate, baiez, pues, bueno, lagundu dula, hildakoen zenide batzuak erran diate baiez. Hola, horrela, bueno, pues, ulertu pues, dutela, askozobekiko nola gertatu zen dena eta zen horrelako grazieltasuna egondu zen orduan, ez? Baina, bueno, bertzaldetik nik edu sumatzen tabu horiek gainditzeko daudenik, pues, adibidez, pues, Nafarroako prentza gehienetan ez da lerro bat agertu nire liburaren inguru. Eta ez bakarrikan Diario Navarrako kasuan, ez? Erratietan adibidez, eda pues, deus eripatu. Bueno, pues, arritzeko da, nik uste dut informazio gehiago eta berri gehiago ate ditun egun kondek ustun berria izan dela eta bueno, nekin ez dut ingan komplizitat eri eman nahi bine, no? Hori bon hori da. Claro, nik ez dakit ez zare, bueno, adibidez, bueno, pues, herriko bateko lagun batzuk, bueno, pues, aipatu ginen jo, zuk aipatzen duzun berrogeita bost herri prozigio horiek, bai, horiek izan ziren, baina askoz gehiago izan ziren ere, askoz dugu, ez aipatzen ere, gara baina nik bueno, bakarrikan, aipatzen aldut, dokumentatzen aldutena, ez? Gero beste herri batean, emakume bat tek erran zidan, pues, nire estimazioaren arabera, hemen pues,
hemen izan du ziren bederen egun lagun zigorreko lanetan bile zirela. Bueno, pues Emilio berak, badaki, bueno, tuterako kasuan adibidez, bueno, pues ibili zirenak, eta hor, falangeko eskuadra negrako osatzen zitutenak, bueno, prensan, pues agertzen dire, sei edo zortzi bat, bion gero, baziren ere, berze batzuk ere. Orain adibidez, orain ari naiz egiten berze ikerketa bat eta bueno, gero ta jende gehiago agertzen zait, baina claro. Zeri buruzkoa da ikerketa? Nire zonalderi buruz, bastan bidazoak buruz, eta hor agertzen da jende gehiago, eta bueno, bion, baina Iruñan bertan, adibidez, Iruñan bertan, adibidez, bueno, hildakoen zenide batzun arabera, bueno, pues erran didaten arabera, pues, jende askoz gaigo bidezen. Eta, bueno, eta beraiek ezaguna gainera. Eta zer esango zenieke dura 80 urteko biktimarioen izenak ezer aportetan ez duela esaten deuenari? Bueno, nik uste dut importantena dela, hori da, bueno, izenak aipatzea azken finean da, bueno, gaur eguneko ikuspuntu batetik, pues, anekdota bat, ez? Ni badakit, jendeak, pues, importantzia hauniz ematen diola zerrenda baten agertzera, ez? Baina, bueno, 80 urte pasatu dira, eske eta batere makala da, epe oso zabala, eh? Nire ikuspuntutik importantzia asko dugu eman nioke, importantena dela egon zen logika ezagutzea. Azken finean, bueno, Nafarroan edo egozin tokian gertatu zena, izan zen estrategia bat, elitek eta agintari militarek nahi zuten jende eskuak odolezekin zea, gero beraien impunitatea bermatzeko epe luzez. Eta hori gertatu da, azken finean, desagertarazi zuten dokumentazioa, nola hildakoen zenideak mehatxatu zuten, hola, bueno, pues, erekizuten isiltasuneko eta antzurako arresi bat. Eta bueno, pues, arresi hori, pues, desmontatzeko oso zaila da. Ibili behar da, nik ibili nahizen moduan, ez? Bueno, informazioa gurutzatzen prensatik, gero, bueno, archiboko dokumentazioa ere eta bertze batzuk ere. Eta herri ekimen barik posible zer? Herri ekimen gabe posible izango san
iristea gaur egun solango jardunaldi bat edo hemen alkartzera edo... Ni bueno, badauka zartagudan bizi nuen esperientzia orain dela zortu urte, bueno, pues egin ginen liburu bat, eta bueno, pues ordurako ja lekuko gehiena ja bueno, lekuko zuzen gehiena ja hilak ziren, bueno, pues hogei eta maseia aurrak ziren, eta bueno, ulertu ziren gertatu zena, baina neurri batean, bueno, pues azkeneko razoietaz taola, pues taola zeinek izan ziren parte hartzaileak, zergatik kokatzen diren alde batean edo bestean, pues hori azaltzeko nire ustez ahozko historia, bueno, pues importantea da, baina batzu ere arazoak. Nik uste dut ahozko testigantzak orduan gertatu zen azaltzeko beti luzatu behar da bueno, arxibotako dokumentazioarekin ahal den neurrian eta bueno, posible alba den. Gero, bueno, Emilio bat du esperientzia gehi horretaz, baina nire adibidez orain egiten ari naizen proiektu honetan nire bueno sortatu zait orain, pues orain dela gutxi, orain dela urte bat, orain dela urte. Kasu batzutan, pues hori testigantza oso zehatzak lortzea binen, baina oso zaila da, oso zaila. Eta ni egia da, bueno, pues ahozko historian ez nago somera gona. Eta artxibategietan, ez esperientzia ukiozen Nafarroako artxibategi nagusiek, bueno, emon dugu dokumentazio, baina ez da jarrera hori gaitz. Bueno, pues bezala, bueno, pues bezala, Gobernu Zibileko dokumentazioa desagertarazi zuten, gero badire Nafarroako Artxibo Nagusian, badire Junta Central Carlista de Gerra de Navarrako amabi kutxa, baina dokumentazio horretan, dokumentazio inkriminatzailena erabat esporgatua dago. Eta zergatik, pues justu erakunde horretako idazkaria izan zen Diputazioan Foral de Navarrako gero idazkari izan zena frankismo osoaren zehar. Gero ere pues aipatu behar da, bueno, pues udaletako atxibotako dokumentazioa gehiena dokumentazio importantena pues ez dago, eta bueno, aurkitzen dire erreferentzia batzu, adibidez, pues libros de registro de entrada y de salida, bien beti ibili behar da hola zeharka beti, ez da ezin da bilatu informazio zuzena, beti ibili behar da zeharka eta bueno. Eta erakundeen aldetik, badirudi azken urteetan, ja hurbildu direla oroimen historikoaren gaiari, zer dagoki egitea horrekiko, artxibategiekiko? Bueno, Nafarroko kasuan, bueno, erran behar da, Nafarroko artxibo nagusiko arduna dunak, bueno,
pues oroimen demokratikoren alde daudela eta hor ez dago inolako arazorik. Gainera, pues azken urteetako, bueno, azken urteotan hor, pues artxibo horretan bildu dituzte, bueno, pues dokumentazio judizial guztia eta bueno, orduko dokumentazio gehiena, Baina, bueno, Emilio, bueno, pues aipatu duen bezala, beste estatuko probintzietako artxibotan hori da gertatzen, gerota oztopo gehiago ari ere, pues ari deparatzen eta horrek zaitzen. Eta horrek izugarrizko arazoak sortzen du. Claro, bada arazo larri bat con lo de la protección de los datos personales. Baina hori ez da bat ere egia, zertaz hori la protección al honor, la intimidad eta hori bueno, pues interpretatu behar da behar den bezala. Ez da interpretazio abusiba bat erabili behar, adibidez. Zuk aurkitzen baldin baduzu dokumento batean norbaitek egin zura ez dakizer, pues hori zuk aipatzen alduzu, ez dago hori egila da, egila dokumentatua. Egila dokumentatua. Eta, claro, minor, hortika interpretatzea hori dela, nola erraten da juridikoki, bueno, gezurrantzeko edo una... Kalumnia hori da. Una kalumnia, pues hori da gira, sentitzen, no, minor? Norbaitek onartu baldin bazuen, pues edaki noiz berak egin zula edaki zer eta edaki nola, pues hori aipatzea ez luke suposatuko inolako eraginik inorreri, ez. Baina bueno, bueno, pues anécdota bat bezala, ez? Bueno, pues orain dela gutxi, Nafarroako Artxibo Nagusiko arduradunek paratu dituzte interneten Nafar konbatienteen fitxetako referentziak. Edo da interneten fitxak, baizik eta bakarrik ana referentzia. Eta, bueno, pues horrek pues horrek bueno, pues arazoak sortu ditu, zertaz, pues ezkerreko jendeak kejatu da, zertaz, bere atxa edo bere atatxia agertu, bueno, pues agir izelako kombatente frankista da bezala, bien hori egia historikoa da, eta gero, gainera nik ez dakit zen neurrian zure atxaren edo zure atatxiren jarrera kritikatzen duzu, bera garaia aretan, bueno, pues erabekizun non aportatu eta bere kintzen jabe dela, bera. Eta gero, bueno, denbora aurrera doa, oin oker espana ordu laurdeneko atxeden aldi bete ingo dugu, baina atxeden aldiaren ondoren mai inguru bat egongo da oroimen historikoa lantzen ari diren elkarten artean. Eta eskatu nahiko nizuke galderatxo bat edo erronkei buruzko galderatxo bat botatzea zuk gero beraiek horrekin hasteko. Ez dakit zerbait okurritzen zaizun edo osnarketatxo bat.
Bueno, pues hori pues aipatu duguna, nola konstituzten dute gure posarbasoen, gure aiten edo gure atatxien aduretaz solastia, ez? Mm-hmm. Zen, bueno, pues zen neurrian horrek suposatuko lukete arazoak eta edo hori. Vale. Eta noraino heltzen dire holako lotura horiek, ez?